Lehiakorrak izateko, beharrezkoa da produktuak eta prozesuak transformatzea. Eta euskal enpresek gaur egungo egoerara egokitzen jakindute digitalizazioaren eskutik. Kultura berri bat da, eta enpresa arloa transformatzen ari da negozio modelo berrien bidez. Gure enpresa txikiak eta ertainak egoera ezin hobean daude. Berrikuntza kultura sendoa dute, eskura dituzte beharrezko diren teknologiak, maila handiko zentro teknologikoak ditugu, eta administrazio publikoen politikak berrikuntza sustatzen du. Euskal ETEen digitalizazio prozesua martxan dagoeneko. ETEak transformazio digitalaren aurrean. ETEak munduaren aurrean. Dagoeneko Industria 4.0-ren paradigma berriaren barruan dagoen aukeren eta erronken esparru bat. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.